A Irune Lasa, que está aquí presente. Irune Lasa ha sido premiada por el artículo Gurinezko mendien Europa hura, que fue publicado por el periódico Berria el 8 de noviembre de 2020. Este artículo trata sobre la importancia de la integración europea en el sector agrícola y plantea en particular el reto de la Unión Europea respecto a la necesaria reforma de la política agraria común, la PAC. El trabajo premiado hace un repaso cronológico desde la creación de la Comunidad Europea hasta la última reforma y pone de relieve la evolución profunda que ha sufrido el sector agrario, así como el encaje que debe tener en el marco de la política agraria europea. Además, el jurado señala en su fallo la importancia de esta cuestión para el sector en Euskadi. El jurado ha valorado también la importancia estratégica del sector agrario, garantizando la producción de alimentos y fortaleciendo la independencia estratégica de la Unión Europea. Igualmente, se subraya la contribución del mundo rural a una unión culturalmente diversa y medioambientalmente sostenible, así como al mantenimiento y cuidado de los paisajes europeos. La periodista Irune Lasa Astigarraga, la protagonista, es licenciada en Ciencias de la Información por la Universidad del País Vasco. En su época de estudiante realizó también colaboraciones en televisión Zarautz, pero ha hecho su carrera en la prensa escrita en euskara. Actuó primero en Euskaldunon Egunkaria, sobre todo con temas de economía. También ha trabajado en el periódico Berria en otras secciones, como el suplemento Igandea, y actualmente es periodista del Departamento de Economía en Berria y destaca por sus diversos artículos sobre temas europeos. En particular, a lo largo del año 2020, Irune Lasa ha abordado el plan de recuperación y los fondos NEXT de la Unión Europea, el intento de la Comisión de regular a las grandes corporaciones como Facebook, Amazon o Google, o la mencionada reforma de la política agraria común, artículo por el que se le ha concedido el premio. Zorionak Irune, zure lanagatik eta artikulu eder hau idazteagatik. A continuación, acércate por favor, y la presidenta del Parlamento y la presidenta de Eurobasque te van a hacer entrega del premio. Una lámina, sí, de Daniel Tamayo. Da hitza. Bueno, utziko didazue tartetxo bat eskerrak emateko batez ere. Lehendabizi esan nahi dizuet, sekulako ohorea dela niretzat, Eurobasqueren sari hau jasotzea. Une honetan, aita zena ekarri nahi dugu gogora, bera langile xume bat zen, gogor lan egindakoa eta gaztegi hildakoa. Harro egongo zen gaur hemen zuekin, toki honetan. Ama bai, ama hemen duzue, bera ere makina bat lan egindakoa, eskerrik asko ama, emandako guztiarengatik. Eta eskerrik asko zuri ere Edorta, zu zera nere sostengua eta nere akuilua. Aitortuko dizuet, sari honek poz berezia ematen didala. Uste dudalako neurri batean aitortzen duela Berrian egiten dugun ahalegina Europako Batasunaren eta Europako herrien inguruko gaiak lantzeko. Ez dugu beti asmatuko, eta behar bada ez dira gai irakurrienak izango egunkarian. Tira. Egia da ere, herritar askori urrunak egiten zaizkiela Europako Batasunaren kontuak. Baina jakinda kontu horiek euskal herritarren bizitza eta etorkizuna zenbateraino markatzen duten, gu saiatzen gara irakurleak ahalik eta ongien informatzen. Anekdota bat kontatuko dizuet, azaltzeko zein den nere jarrera Europako gaiei heltzerakoan. Europako Batasunak 60 urte bete zituenean, erreportaje baterako hainbat eragileri galdera egin genien. Galdetu genien, besteak beste, zertarako izan zen ona Europako Batasuna. Eta batek esan zuen, ez diogu ezer onik ikusten. Eta deigarria egin zitzaidan, ezer onik ez, ezertxo ere ez. Dena den, Hori esan zuenak bere burua Europako proiektuan ikusten zuen. Batasunak nora joan behar zuen galdetu genionean. Eta galdera bera erantzun zuen nekazarien ordezkari sindikal batek Lapurditik. Zertarako izan da ona Europako Batasuna? Eta nekazariak aipatu zuen garai batean zenbateraino izan zen erabakigarria Europako nekazaritza politika euskal mendialdeko artzain eta nekazarientzat. Hori bai, kritikoa ere bazen azkenaldiko nekazaritza politikarekin. Eta hori da Euskal Herria, iritzi eta errealitate desberdinak, adierazpen kategorikoak, eta askotan baita ere Europako gaiei buruz ezagutza falta. Oso kontuan hartzen dut hori gaiak lantzerakoan. Beti gogoan, Europaz ari garela ere, egitateak eta ideiak gauza konplexuak direla. Prentsako kazetarion lana, nere uste apalean, konplexutasun hori irakurgarri egitea da, irakurgarri bihurtzea. Ez da helburu makala, baina saiatzen gara. Eta baita ere esan nahi dizuet, lanbide hau malkarragoa dela euskaraz jarduten duten kazetarientzat. Dioakie, haiei sari honen eskaintza. Euskaraz lan egiten duten prentsako langile, lankide xumeei. Eta Eurobasque eskerrik asko bihotzez. Bueno, ba, bukatu dugu. Mila esker guztioi. Damos por concluido nuestro pequeño homenaje a la construcción de Europa, el Día de Europa un año más con el premio, nuestra tradición y nuestro invitado de honor también, Eneko Landaburu. Eskerrik asko guztioi..